Ongi etorriak txorien esasoi honean programara. Arratsaldeon bai. Ongi. Ondo. Vale, poste naiz. Zergatik, ajeari aurre hartzen asterako, jada, asteburuaren, hortxe gaude. Tok, tok. Tok, tok, oida, bera dator, guri ate joka. Kasu hontan, eta, guk hemen ohitura honei eutsi nahian, astebururako edo egun berezietarako proposamen bat dakarkizuegu. Kasu hontan, amuarrainekin egin da. Hori bai, gero zuek aukeratu asteburunin, gaur bertan, edo, zuentzako egun berezie den egun hortan. Nola prestatuko duen amuarraina? Nafar berri erara, horrez esan nahi do, nafar moderno, ez? Nafar era beti izan da, urdai azpikoa barrun sartuta, eta gero beti sasoikolako, sasoi hontako barazkikin eta almendrakin salteatuta ondoan ditula, edo nahi behintzatola erakutsi izan zitean garai baten jatetxetan. Orduan, pixka berrituta ekarriko dugu, eta hortarako ingo diogu saltza berezi bat, ladean prestatuko ditu, orduan, gelitu gurekin, eta ikusiko duzue pausuz pausu nola den errezeta hau. Honekin batera, guzti honi laguntzeko, Lolisen izango da gurekin, gogoratu gure baratzezaina, kolaboratzaia eta lorezaina ere badela, eta besteak beste ustez behintzat gaur, kimak eta kontuk ez? Kimo kontuk, nola kimatu, garaian, eta nola egin da hori ekarriko du. Hoxe, ez dakiz zer nahiago duzuen, lehenengo azaltzea, edo hasita goatzen izketan, eta... Gainetik zer izango da. Zeingo deun lehenengo bexamela ingo dugu, eta mendiken gutxira bailiko du, baina, seiko jarakadatxo behar ditu bexamel ontatik hortarako, tamainen ingo dugu. Gero zeingo deun amuarrainak plantxan pasatu edo zartagi baten, eta hor bertan, zartagi hortan bertan, urdai azpikoare bai. Erreteiun sartuko ditu hauek, eta zartagi hortan, bera, garbitu gabe edo beste batera abili gabe, barazki hauek salteatu, krem freixe botako diogu, patxarra eta ardoa ere bai, saltza batin, erreteiura, amuarrainen gainetik, eta labera. Labera aurrez berotzen jarri 200 gradutan goitik eta behitik. Eta gero izango da horburuk egostea, eta salteatzea honako almendra edo arbendola laminatukin edo xafla olako malutakin, ez? Bai, gutxi gora bera. Perexil pixkat eta txak platerara eta gozatzea, bai? Ona! Venga, ba. Iaz be gabonetan goratzen za, igaz ingen gabonetan txingarretan... Amuarrain zarra. Ze amuarraiak, tamainua normalean, hau, estandarra hau izaten da, baina handiagoak ere bado, 14 kilotaraino ere iritsi aldi, Eta hemen ekarrik enduna zema pisatzen, 3 kilo ero pisatzen zituen? Bai. 3 kilo ero, horako amuarrai zaurra. Hori ikusten, eta karo, hori ikusi eta beldurra ematen zuen, pentsatu 14 kiloko bat. Nik hemen datu batzuk ekarri izkizot, nahi bezuk Bota, botazuk, hortxe. Espaini mailan. 9 kilo zazpireun, behatzi, 96 zentimetro. Biderriru, Guk lehen gurten ekarri genuna biderriru. Bai, biderriru. Pentsau, oindik 5 kilo handiagoa da amuarrai egon aldala. Munduko errekorra, amurrai arruntari dagokionez, ibaietako salmon trutaria zehazki, Zelanda berrian, eraman inzituzten amuarraia zebere zango egezien, eta Australiara eta eraman inzituzten. 20 kilo, talaro eta 14 kilo, 20 kilo. Bai, 20 kilo, 20 kilo eun. 20 kilo eun amarraia. Jarraek. Hori ez da amuarrai bat. Naztu ingo zian. Bai, eta horrantza, ibai hortan bat baino gehiago izaten die olakoak, eta kasuntan arrantzalek jatetxe bat oparitu menzion. Eta zu pentsa dezakezu, hemen ez, gaztaleiaketatan da izaten bezala, gero dastatzeko ez kasu hontan disekatzeko, eta han, beste, bai. A ber, amuarrietan arrantzan ibili izaten gero, bakizu, amuarraia, jendeari arrantzatzea gustatzen zego, gehien bat, oso, borroka asko egiten duelako, arrantzatzen duenean, eta, ezai gustatzen, kosta egiten da ateratzea. Zu pentsa, 20 kiloko amuarrai bat tiraka azten bada. Hori nola egiten da? Gu gaina, ni goratzen ez, gu gaztetan txikitan, amuarraietan askotan juten ginen, eta normalian eskuakin harrapatzen genitun, baina gero bebai egiten genitun gure kainabera, hartu, kainabera, betiko kainabera moztu, pita puska batekin lotzen genion, kortxoa hartzen genuen sagardo botella o ardo botella baten kortxua, han lotzen genion, eta amu bat, eta ero, xixare bat, arrak, guk ez den amuan, arba jartzen genuen, eta arekin, gutxi harrapatzen genion, eskailu gehiago harrapatzen genion, baina amuarraiak eskuakin. Zu pentsa, 20 kiloko katxarro bat.
Nik pentsatzea izango duela, hor, ez dakit. Horretara doana kainabera. Bueno, Kainabera, odei polera jainaga bat. izan gendun hemen. Odei jainaga, xabalina jaurtik bat. Arrantzan eta amorratua. Arek esaten zuen, berak zeukan, kainabera olako fin bat ez da izar, bueno, baina ura omen zan, karbonoskoa eta balio zuen, ez da izan bat, astakeri bat. Baina horrek esaten, honekin, hau ez da apurtzen, ez da nahi gabe. Eta, bueno, hortara ibiltzen dena, pita ere berezia ibiliko du, eta, ez dakit, mundua. Mundua eta amuarraina, eta, bueno, amuarrai espezia ezberdina daude, hor da, betu, nik izen hauen nikoen, poliformikoak omen dira. Poliformikoak da, espezie berdinean, bueno, egiten dituztela moldaketa daudela. Badaude itxasuan bizi direnak, badaude errekan bizi direnak, eta lakuetan era bizi direnak. Itxasuan bizi direnak, gero izokina moduan iten omen dute. Hartu, eta jaiozien errekara bueltatu. Eta horiek, izokinak egiten du moduan, jaio errekan, gero itxasuan bizitzen dira beti, eta berriro, arrautzak eta jartzera bueltatzen dira jaiozien ibaira, baina bizitza hor egiten dute. Eta gero beti, amuarraien adierazgarri batero izaten da, nik beti entzun dut. Amuarraia badauz, erreka garbi dago. Amuarraia beti egoten da, amuarraia gure den da arrankarize, guk arrankarize ditzotzu. Arrankarize beti egoten die, erreka garbietan. Eta hor, gu Ibai Zabalen ertzetan bizi garenak, jurretako papelera eta gero, guk beti ezagutu txikitatik ezagutu dugu Ibaia beltza. Beltza, hilda zegoen. Gero hor, 90 hamarkadan jarri zuten depuradora bat, garbigailu bat, eta hortik aurrera, Ibai Zabale Ibaia egizan gure etxe horretik garbia egoten azizan, eta amuarraiak agertu ziren. Eta esan gendu, amuarraiak agertu badia, garbi daola. Hori bai. Baina harrapatu gendun bat, jan gendun. Eta? Txarra? Bai. Zapore, txarra, eskasa, benetan, ezan gozua, ezan erreka zikinan, zaporia, ero. Eta gero egia dakuteko guan, mendiki datorren erreka baten, etxe aurretik pasatzen da, baserri ondotik, eta hori bai dator garbi-garbia, eta handaukagu guk potzu badaukagu, ura hartzeko baratzerako, eta han sartuta, aste batzuk amuarraia, harrapatu amuarraia, sartu aste batzuk, oxigenatzen esaten dena, sartu hor, eta gero goxua. Bai, Eta errak, tamaina oso handiak, baina lehenengoa jan genduna esan gendun, nio! Eta hori baku zailan, erreka oraindik zikina dagoelako. Horre, abendu hasieran izan genituen uholdetan da, hor guru etxe erreka basterrian bizi gara, eta hor oraindik gaur egun zenbat poto, zenbat zikin geratu den gure etxeko baratzean, ematen zuen ez dakit nungo zabortegia, zikina, eta gero batek esan ziak, igual hori ez da jendea botatzen duna, hori da, uholdeak egon direnez, sartu da txabola askotan, etxe aspitan da, eta pote horiek ero hartu eta eraman nindik. Posible da. Han asko gutzak zeuden, eta urtero, guk San Juanetan erretzen dan zerbait, gure baserrian izaten da errekak egarritako zikinak, eta gero gu txikitan gogoratzen naiz, beti honek espraiak eta, gure aitata juten zenean, oain dizua geratzen zen, da espraiak eta jasotzen genitunagan botatakoak, zutara botatzen genituen, areke bat denean, ibiltzen gine gero eskibatzen, zein zuaitzen atzen. Baina, oraindik gaur egun, zenbat zikin geratu danan gure baserri ingurun, hori, urtero, entzuten dugu eskoletatik eta iten dituztela irteerak, ibaiak garbitzera, eta oso ondo egin behar da, baina gu heldu garen aldetik saiatu behar gara, zikinek ez botatzen ibaietara, zebenetan lotzagarria. Bai, hemen, besamelain da, ikusi duzuen bezala, lehenengo eta behin gurina urtu. Jarraian, men sartu dioguna izan da, hartu almidoia, baina, idezin irinekin egin dezakezue. Hori korapilatu koipea eta irin hori, eta jarraian esnea gehitu. Gatza pixkat eta loditu eta sendotu arte. Pare bat minutu edo 3 utziko dizkiogu, irin zapore hori kendu arte, eta jarraian intxaur muskatua botako diogu. Bexamela indada honen, ontzitxo batera atera, plastikoak intapatu, gaineko geruza hori ez loditzeko, eta hor aparte edo baztertuta utziko du. Hemen zartagi batean, olio txorrota da hon bat, eta gure amuarrainak esan dezakegu markatzen, bai? Azala hori pixkat kurruskari utzi nahi deulako. Poliki buelta eman,
Eta honako ontzi edo erreteilu baten sartze hasiko gea. Gero jarraian zartagi hortan bertan urdaiazpikoa markatu, eta gero ikusiko duzu pausuz pausu nola hartuko duen forma errezeta honek. Bien bitarte hortan, esandakoa, Lolik badu hor zer ekarri, zein ekarpen eman guri, beraz goazen beraren gana. Promesak promes, txorienen hitzekoak garenez, hemen da Loli, eta gaurkoan, kimak eta kontuak, ezta? Hori da, Jaione, urtarrilan zelan egin behar da, kimatu, bai hortensiak, udako hortensiak kimatuko ditugu, arroxa landariak baitare kimatuko ditugu, eta frutarbolak ere kimatu egin behar ditugu, neska. Frutarbolak guztik? Ez. Gaur ekarri ditugu sagarrondo batzuk, udare ondo batzuk hori, bai, baina pikuak ikusten, pikua ez da kimatzen. Piku ez da kimatzen? Ez da kimatzen, begira nola dauden ja. Ikusten lorien ondakaten, hortikan fruta emango dute. Orduan hori kimatzen badugu, gure amonak esaten zuena, akabo Madri. Akabo Madri, orduan beraz, azpimarraketa hori benetan ekarri nahi zen egun, gehien bat kontu izan, Hori da. Pikuk ez diela kimatu behar. Hori da. Eta beste hauek, teoria ez? Oain teorian... Bai, teoria ingo dugu, begira, kimatu, jendiak duda pila ditu kimatzeko orduan. Beti kimatuko dugu, begira, ikusten da, adarrak zein diren ederragoak, potenteagoak, hoiek utziko ditugu, baina beste hauek ez dute, benetan ez dute zertarako balio. Ikusten nola, lehorrak daude, honek ez du balio. Hoiek denak txukunduko ditugu, azken finean zer lortu behar dugu? Argitasuna, barruan argitasuna ematea. Orduan, txiki jaudenak kimatuko dugu, hori hortensia. Arroxak berdin eta frutarbolak baita ere pixka bat kimatu eta gero erakutsiko dizut. Hau, badakizun hori izan duen ari honek? Ez? Makarroi arila. Aiba. Honekin pixka bat lotu egingo ditugu frutarbolak, forma politia bat emateko. Fruta jasotzeko ere errexeago da arbola txikiagoa baldin bada. Orduan pixka bat adarrak beti ekarriko ditugu. Eta, gaurko gure lanako izango dira. Bale, teoria ongi barneratzeko. Ardatza mantendu, ondokoak kendu. Hori da, Ados. Eskasienak, beira, hori lehorra dago. Horiek kenduengo ditugu. Eta hemen esandakoa, ardatza mantendu, hori da, ondokoak kendu. Kendu, bai. Ulertuta, eskerrik asko. Zuri. Ikusten ez? Lehenengo teoria eta gero praktika. Hola di joan hemen. Gero galdetu berri oso. Kimatuta normalen gero indarbe handitu iten die. Nik kimatu ezkero lan pixkat? Nik uste zuia soluzio gutxi, baina bueno. Naiz luzatuko? Pixka, jomik edo altura. Hombre, hain bezkezto naiz. Pixka, zer bai, zinaki ez jomi. Inotxentakin neikua. Bueno, galdetu hortxe aukezu. Loli, a ber. Vale, galdetuke. Bueno, orburuak ingo izizo jaio. Bai, mesedez, hasi zuritzen, eta jarraia, zigorrek azalduko dizuen bezala, ez erdoiltzeko, trukoa, limoizukua, eta gero limoiakin berakin igurtzitza da. Gero laurdenetan moztu mesez, azkarrago egosteko, eta listo. Eta ni hemen urdaiazpikoa pasatzen nahi naiz, bai? Eta guain jarraian sartuko diogu amuarrain bakoitzari tripan. Hau ekea, zigor? Bai, urdaiazpikoak horxe dauka. Nik beti urdaiazpikoa plantxan egin da, hain azalea ni. Jo, hau tomate pixkatekin, ez. Urdaiazpikoa niri gordinik. Era garra, gordinik, ogi motor batekin, ero amuarraia kanpoan daukala, inguru, hori bai. Amuarraiakin gustatzen. Bueno. Eta hemendik aurre, amuarraia jandezagon gehiago, egia da, arantza pila, ezurra badauzkala, baina ondo irikita jarri eskero eta arrain goxua da, eta prezio aldetik nahi dut esan, nik uste arrandegin egoten da, arrain merkenetakoa izango dala. Eta gero horretaz aparte egie da hauek aztegikoak diela, eta aztegitan benetan kontzientzia handikin, ekoizten dituela, azten dituela, beraz, alde hortatik hemengo amuarrain fistifatori edo olako aztegi guztiri, eskerri beroenak iten duzuen lanangatik. Bai, ezagunak. Eta goxuak, eta nik esaten, errezetak guk txorienen egin ditu, batzuk. Amuarraiak jakin da, eta animatu hemendik, amuarraiak kozinatzera eta jatera. Bai. Klasiko handi bat, hau, eta normalien zein etzaio gustatzen. Hola prestatuta.
Tamalez nik uste gaur egun nola gutxigo jaten den gure umek ere ez dakela zapore horren hemen ez, memori hori eta deskonfidantza edo, eta hori da aldatu behar litzekena. Umetatik hasi ematen zeren eta zaporea amuarrainana da, buah. Hori, ni goratzen gaina hori, nik hiltzatuta daukadana, amuarraietan da hiltzen ginenen, amuarrai gutxi, eta eskailuak pila bat harrapatzen genituen. Eta ero juten ginenin amamanera, amama prestatzen zizkion, eskailu horiek arrautza batzuekin, han sartai berdinean, frigituta, eta hori izan, ez da, nik horri, gaur Michelin izar batzu jarri izan 3 jartzeko moduko. Hori baizala errezeta bat, goxua, momentuan indakoan, eta generua, hoxe freskua, baina gu azte ginenan gure, Ibai Zabalen, gure errekatxue deitzen dugu, errekatxue bukatze zuen tokitik, handik hartu, eta Arrilabaneraino, goraino juten ginen, batidan, esaten dana, 8-10 laguneko kuadrilla, eta, eskailuk eta erortzen zen dana. Eta, nik gero entera honitzen, eskuakin debekatuta, omen zegoela amuarraiak harrapatzea, eta guk amuarraiak beti esautu duz eskuakin harrapatzea. Oitxureke aldatu izanen dieta azken zinen. 2008 inguru hortan, gutxi onzielako, hor Nafarroan debekatuta onzien harrapatzea eta oin, ituztena asko izaten die, holan astegietan hasi, eta ero ibaietan da askatzen dituzte, eta ero, horregoten da, ez? Hilgabeko eiza, ero arrantza egoten dana. Hor, urte batian, ez da inoiz azan, desente urte baina laugei, urte 25 urtero, Durango nintzen zen txapelketa bat. Amuarraia harrapatzena, eta hori egun batzuk lehenago, ja eskatu zituzten, ez da izen bat amuarrai. Eta 2 iluminado hartu, eta juntzien, eta farola atetik hartu kabliak, eta ibaian sartu zituzten, bomba! Serio, Durango erdia argikabe utzi zuten, amuarrai guztiak tripa gora, eta eroan harrapatu zituzten udaltzainak, sakuakin, amuarraiak pila bat gaine barruan da. Zertako behar dituzu horren beste amuarrai. Eta behaiei etzin zaztako bat eman hola espabilatzeko, kauen sos? Bezi, bai. Bai, hartu, eta hoxe, ez da, argia juntzan ez da izen bat ausotan Durangon. Eta niko, parreak horren ingurura botazien, jenti ez da, bi tipoan sakua, edana amuarrai ez beteta, eta harrapatu zituzten. Bueno. Hoxe, justo urrengo egunean iten zen, iten da amuarrai harrapaketa. Badakizu zertako zen, igual ez? Grazitxe aldea eta kentxe aldea edo. Izoz gaioan sartu eta urte guztiko amuarraiak, listo, txaka. Amuarraia oin azaroa abenduan ugaldu da, eta, ero izaten dana udaberrian eroazten da, eta hor bakizue tamaina badau, gutxieneko bat, ez da, 25 centimetro, 20 centimetro zema da, nolakoen bat, eta hortik berakoak txikiak ezin die. Eta hor, arrantzan hiltzen denek, kontuz ibiltzea segia da, hilik gabeko eiza izaten da harrapatu eta ero askaten behar dituzu, baina batzuk askatzeko garaian ahoan triskantza egiten diete, hori jakin behar da, eta jakin ezean, amuarrai gaixua, hil ez duzu hiltzen momentuan, baina gero ahoa txikitu egiten diete, eta ez da gai ezer jateko, eta hortxe geratzen die. Bai, kaltea, amuarraia ina hori jate ditu, eulik, xixare txikik, eta erortzen den guztia, nahiko depredadoria da. Hor, badaude, dao liburu bat, amuarraian ingurukoa, zeinek esaten duen, harrapatu zutela, honek handiak diren amuarraia, marroiero dena deitzen dana, harrapatu zutela bat, bere sabelean arratoi bat zeukana. Arraiekin eta holan bai harrapatu izan dituztela, baina batek arratoi bat omen zeukan, pentsatu 20 kilogrammo amuarraia, jaione horrek zerbait jango du. Ez da izango bakarrik orburua jaten da hasitakoa. Edo eltxoak, ez? Eltxoak parakadaka. A ber, jaione, baleak ze jaten dute? Plaktona. Hoi samanitzen. Eta plaktona bitu txiki askoa da, baina bitu nolakoak itzen dien balek, Hori bai, ahokada bakoizian. Tonelada erdi. Tonelada erdi gutxien, ez? Pelas, zenbat informazio, momentu txiki baten. Tipo txiki batek eman da.
Zemuz, bueno, zein duzu hemen jaio? Vale, hemen, gogoratu zartagie, bera erabiltzen nahi gehala, garbitu gabe, beraz, hemen daude amuarrainan zukua eta urdaiazpikoana ere bai. Honek zapore hori gehituko dio gure tipulatxari. Tipulatxa xeetu du, bertan erregosten daukeu, eta dao, jos! Zer, begik sensible dituzu. Hemen gatzapur bat, ader lasaitzen den da izerditzen hasten den. Hemen bakizu ez dagoela trukorik, seguri askotan jente hori bairala galdera bat, zukaldari guztioi askotan egiten digutena da. Zuei esaldi zuen egarrek egiten kipulan mostean doa? Bai, egiten digu, egiten digu. Horro berena, beti esaten duena, labana zorrotza erabiltzia, ze horrekin hobeto mosten badugu, baina gero izartitzen jartzen dugunean, berdin bere ura botako du, eta... Askotan dela tokatzen zaizuna, egokitzen zaizuna, zeren eta hemen, pasaden egunetan eta tipulatxak erabili ditu, baina ez zeuden, hau, bueno, hola, auskalo zergatik. Urtsue, izan duzu, jaione, urtsue, Bueno, hemen. Berapenetan erosi duzu? Mesedez. Ez dakit, hoi jazten di berapena, ni naiz izan horrek, ez dakit noiz izan dien berapenak eta ez dakit zer da. Hori ez dakit, ja gaur egun berdina jarraitzen duen, ze egia da, denta batzuk ikusten duzu ematen du urte guztian berapenetan duela. Bai. Ez egina. Baina oain berezik izango ez? Oin bueno, ez? Arritzekoan bakizu zer den, 170ko berapena, ez? Eta zatezu, kontxo. 170 da, Bueno, hau herri baino lehen, buelta txiki batzuk eta jarraian gehituko dizkiogu portobelo perretxikoak edo, barrengorri kasu hontan, txampiñoiak. Gero, patxarra, bota, flambeatu, ardo txurie, krem frexe, perrin saltza, hor daukegu, horrek ere emango dio olako indar bat, antxoa, zapore, hola sendo bat, eta, gatza hori de ez, pixkat, bisitasun hori, eta zer gelditzen zaigu, hemen, 6 jaraka da, bexamel aurre zein deula, bai? Eta gero esan dakoa. Hauek egosten jarriko ditut, jaione, amabi, hola, laurdenetan bai. Da gero kontutan izan salteatu ingo ditula. Bale, orduan, pixkat puntuan ez? Bai, 10 minutu enolena batako itxuko. Hemen, perretxikoak. Eskuzingoet, bai, etxeko eran. Total? Vale. Jak. Garrura. Egia da oin berapenana, ez da, nik bati entzunion, are gartzen zuela, eta ja berapena sartu zenean, etortzen zala, eta gustoko kamiseta eta tamainakoa beria hartu, eta erropan artenan atzekalden iskutatu egiten zuela, gero horrengo egunean jasotzeko. Baina horri gero etiketa jarri beharko diote, ez? Berapenen orduan dentakoak atera eta zure iskutalekutik atera ingo du, ez? Haze bi buru pentsatzen, adimen pentsakor. Bat, trampa ikia eta beste trampa... Baina ez da trampa, ez? Zepetze duzu, jentia juten danean, horre egia da, berapenetan juten danean, han gauzak atera eta bota eta ez da egitzer da, ez da, irudi horiek ni behintzat telebistan ikusi jut. Ez daukat niko itxura ikolakoetan dendetara juteko, baina... Nik uste hor sakeatu egin dela. Hemen ez da hola, ez da holako kultura hori telebistan ikusten dezun hori bezalakoa, edo ez dakiko izeko zazpitarako. Hori da, ateak iriki orduko denak hor tropopilen barrura hori, zorionez ustez hemen ez dela ematen, gure ingurun behintzat. Zango nuke, Ba, eta hor, bitu, gero egoten dena askotan da estadistika hori, ez? Bataz besteko atatzen dute. Horten, berapenetan, Euskaldun bakoitza bataz bete, 100 euro gastatuko ditu. Orduan, hori betiko da, nik 100 espaditu gastatu, superren. Eta zenba gauza erosten ditugun, ez ditugun. Zeinek ez du erosi berapenetan, behar ez duen zerbait. Zeinek ez dauka hor bizikleta estatika bat, toaiak eta zintzilik eukitzeko, edo bizikleta elektriko bat, estatikoa esateunak elektrikoa esaten do. Elektrikoa da, munduk ez bekizun onenetako bat, agian. Patxarra. Iñaki hola esaten da, Iñaki ja tardatzen nahi da. Holako gorputz puska horre mendik gora, ez sufrimendu. Kontuz, tximak, popala, Josepala. Horre egin duen eguraldekin gaizkitxo ez, holan. Ona, jaione. Join hemen, txerribo bakan, egon zara inoiz txerribo ematen? Ez. Erretzen danean hori usaila? Barrura, listo. Bukatu da, festa. Berdina. Ardo txuria, barrura. Ostra.
ona, Berexi. Krema frexe ez daukanak, jaione, esne gainarekin... Bai, gaur egun saltokitan geroz eta gehiago ikusten den, esne gainantzeko krema bada. Egi esan hau Frantzian eta gehiago konsumitzen da, baino pixkanaka badator. Esne gaina baino mikatzago, garratza esango nuke. Badauke hor puntu bat, honi emango jola urdaiazpiko eta amuarraina berez goxoa da, baino motelantza, bai? Orduan, altxatuko jo. Bale. Zuken praktika pixkat izango zu, ez? Zertan? Lolekin? Lolekin, bai egie, banoa. Teoria, oine praktika pixkat. Goraizek eta hartu, eskularruk hartu, eta banoa. Belarrik moztuta igual. Belarrik moztak? Igual. Teoriak praktikari gabe gutxirako balio duela, eta hortarako, Loli hemen gure aditua praktikan buru belarri zehaztuko da, beraz, kimaketa, ba. Venga, guazen, orduan, argitzera guazen, landaria argitzera. Hau, kendu, hauetikan ikusten eskaxago, hau ederragoa da, hauek eskaxagoak dire, hoiek. Kendu, bai? Hemen berdin, hauek lehortuak da, honek ez du ezerterako balio, fuera. Esan dezakegu horrek indarrak entzeiela, kendu, bai, guztik elikatu behar die, eta alperrik jaten ematea. Hori da, orduan hori fuera. Alperrak fuera esaten dena. Hori da, bai, badakizu, gure sukaldian berdina gertatzen da, ez? Alperrak fuera. Hau eskaxan zaundenak dena kendu. Ikusten nola barrendikan argitzen ari den. Eta honek zema denbora behar du berriz bere osotasun hori hartzeko? Udarako bete betiak daude. 2 hilabeten indar hartuko luke? Bai. Bera, goian pixkat eskaxoa daude baita ere. Eta neurri zehatzik badao 5 zentimetro, 2, 6? Hortensian kasuan ez, gero kontatuko izut, frutalan bai, baina hortensia garbitu egin behar da, eske beira, adar pila bat ematen du, baina lehortuak daude. Ikusten duzu ja puja berria heldu dela? Bai. Gure kamarak ikusteko, puja berdiak, berdiak ja berriak heldu dire. Zizke beira, hori ja, listo. Eta hori ez da lotu behar? Ez, lotuko ditugu frutalak. Larroxa landariak, berdin. Hau zer dago, lehorra. Bera, moztu gabe erori egiten da. Hori, fuera. Bat nagusia dago, hau da nagusia, hau ere bai, orduan hau kenduko dugu, hori, bihatz pare bat 3 fuera. Freskatzeko landaria berritzeko. Ez du minik jasaten? Ez, hauek ez, hau behar dute, zertik orain ikusten duzu landaria dago geldi-geldirikan dago. Ez dago hila, baina geldi, lotan esaten dira, landaria lotan dago. Guretzako hila mozten dunen indarra hartzea bezala izango litzeke? Hori da, bai. Hemen berdin. Hau, fuera, hau txiki hau. Fuera, hau igual baita ere, mira, hemen puja berria dator hori utziko dugu, baina hauek kenduengo ditugu. Ados. Bai? Bikain. Eta, hori da, frutiarbolan kasun? Bale, frutarbola berdin, ikusten, begira, hau ja lehorra dago, hau fuera. Hori da. Hau fuera. Ardatza? Bai. Erditik, ardatza, nik hemen ikusten ardatz nagusia, beste ardatz bat eta zeharrekoak. Haure bai, hau adibidez, hau fuera, kenduko dugu. Horrela utziko dugu, Eta orain bai. Eta orain bai. Egin behar duguna da, lotu, zertarako, lehen esan dugun bezala, badakat moztuan ikuste. Bai. Fruta jasotze errexago da, txikiagoa baldin bada. Orduan, hau adibidez egingo diogu, hasiko gara, pixka bat, arilunek izena du, esan dizut, ez? Makarroi. Makarroia, hori da, honek ze zauririkan ez dio egiten. Orduan hor, buelta pare bat eman, eta lotu ingo dugu bera. Horrek polliki indartzen hasiko da, gero hemen beste bat lotuko diogu oneri eta indartuko da. Eta gure Marinelen korapilloa matu honek, badao, pixkan nik uste, hola, pausuz pausu erakutsi barko diguzula, gora, gero bera. Bai. Bat horrela, baina beti arilla horrekin, alambriak eta zaurilla egiten badiote, zaurilla hortikan gero gaixotasuna sartzen da. Eta hori ez da... Eta, bada oiture kamiseta zarrak eta pixkat berrera biltzea. Kasu hauetan, moztu eta minik emango liokete? Ez, kamisetak ez, alambrea bai mina egiten dio, hori da, baina hauek... Eta erdoia ere bai, ez?
baitare. Vale, Eta eta hori txarra da. gaixotasunak, Oso azkenean zauri hortikan gaixotasunak sartzen die, xomorro sartzen die, hori ez dugu behar. Bai? Ados. Adar bakoitza ardatzari lotu. Hori da. Bikain. Hori da. Hemen nik uste pixkat gehiok ematuko dugu, Bueno. Hau kenduko diogu pitin bat, gero, hemen ja Ados. fruta dator, horiek Baina, ez. Loli, nik amorraiek dauzket labean eta joan barra naiz, bai? Ah, bai? Beraz, Bueno, ba, zu egongo lanean uzten zaitut eta jarraian Ongi da. etorri zu gurera. Bale, ba, Venga, eskerrik gero arte. asko, gero arte. Bueno, baina, praktikan ere, gure aditua aditu. Bai, interesgarria benetan. Bai. Beti kontatzen duena Lolik. It's guten. Morgen. Jaione, hauek, ja, listo, gero esan duzu salteatu inbarritxuzula. Vale, utzi ditut, puntutxu bat hor. Osongi. Pixkat. Hemen, hau murriztu da, alkola, hori ere murriztu delakoan gaude, beraz, oain, perriz salsa, barrura. Gehiago zer, creme fraiche, hemen daude gutxi gora bera 200 mililitro edo, Zuek nahi baduzu gehiago, 600 arte edo nik uste hortxe, ongi daola. Baldin eta zenbateko saltza gustatzen zaizuen. Esan bezala, 6 koiaraka da bexamel, Bai. nahasi, hau, oain, ingo da pixkat, galdu ingo sendotasun hori. Beraz, bexamelak lortuko dugu ere hor. Ostra, baina Berreskuratzea. saltza oin naiz pentsatzen gero, Hala, bexamel bati gainetik, hori lasaina bati gainetik botatzako. hau, zoragarri. Gazta pixka botatzen diozu hor. Beti bezala Jaione gu ideiak emoten. Bai, bai. A ber, sukaldaritza hori pixka bat da, hartu eta, venga, gauza berriak, eta oin hau nikin astuta eta oin... Bat sortu edo, bat pentsatu. Hori kozinatzen hasi eta beste 6 pentsatu. Ez? Ba, eta bukaeraik ez daukan zerbait da beti. Bai, bukle edo lako. Bukle, bai. Oin be, urtarrile guztia gongo gara esaten urte berri hon. Bueno. Urte berri hon gura, urte berri hon. Baina, bueno, alako baten bukaera bat izan bako dordu, ez? Osa, dena daukan moduan bukaera bat. Behar luke izan, ez? Nun da muga hori ordea? Maita, esan da, jakinin behar da, gelditzen. Bilera bezala, bilera bat ite oso, eta antolatu. Lehenko tamien mesez puntuala agertu bileretan. Bilera lauretan bada, lauterretan ez agertu. Eta lauretan bada, lauretan hasi. Eta ero ez asko lusatzearen izan behar da produktiboa, baizik eta askotan, motza eta gauza momentuan behar dien esatea moduan, esan lau gauza eta hortxe. Ze gauza lusatu eta gero, hoxe, aspertu. Bai, edo bestela beste konpromesu batzu baldin baditzezu, oitatatze iristen, edo esan beharrekoak, ez, momentun esan, zehazki esan, eta listo, ez dakit. Baina batzutan izaten da, bukatzeko ere, aizu bida, kitxo esateko ere, ausardi hori falta edo. Ez jakin ez nola moztu, ez? Edo telefonoz, batekin zaude, eta, bueno, bai, zea, ez, matizu apurua eta dena Pero igual kalean izaten moztea. eta presakin zabe, eta baina parkatu, juni batzuei nabaritu itzen zen, nik hori ni normalean norbaitekin mazaudet ikusten baduzu, esatez, bueno, beste bat arte, baina bestatzuk ez di konturatzen. Raka, eta da, maitasuna moduen. Bai. Osa, bukatu iten da. Baitasuna bukatu iten da. Hori, bai, Rocío Jurado, se nos gastó el amor de tanto usarlo. Rocío Jurado esan zuen. Baizea. Bai. A ver, errepikatu, se nos gastó. El amor. ¿Eso se gasta? Si lo usas mucho, sí. Neurrien. Por cierto, neurrian emon behar da. Dan ezin da eman etope eta gero, ez, egunero, jak, perlatxo, kulan. Bai, Claro, txikila dana, pixkanaka, luze juteko, luze. Ez dela, gero, bete iken zara? Ez daki, ez naiz imaginatzen esan maitasun bat, ola, adibidez, semekiko, seme alabekiko, hori ezin da gastatu, hori infinitoa da. Bai, segun. Egun batzutan egia da momentuan gastatzen dute dana, Minutu batean gastatzen dute dana. Ez dakiz egiten dute, hor izaten dituzte 10.000 puntu eta dana Hoi, fuera. pazientzia kasu honetan ez da infinitoa da, finitoa eta finito hori izan daiteke txikiagoa edo handiagoa. Ja. Bueno, Nik ez da hemen, inola, bai, a ber. gure Nire amak saltza. esaten dira, majo, zene oso, katuen umea, katakumea. Bale, saltza, amorrein gainetik. Gainetik, venga. Hau, benik Jak. uste bukaera segiduan emango dirula, maian esaltzen ganean, honi.
gutxi gora bera, dena ongi bete, Bai? bere hortan, erortzen den bezala, eta esan bezala, labera 10 minututxutan inda ongo da. Eta gero, horburuak zer hauek eta saltatu behar dituzu arbendolekin, ez? Hori da, oliba on batekin, Eta hori zer honi 2 minutu ero falta, osea, labean dauzkagula ja bukaran, erdi bukaran, hau. hori da, eta gero plateran zerbitzatzea besterik ez da izango, bai? Vale, Ados? ondo, Venga. vale, venga. Ba, 10 minutu eta hemen txegea, ezta? 10 minutes. Baina ez altzien 10 minutu, segundurok hemen gadota. 10 minutu esan dut, eta segundurako hemen. Hau zer da, magia, telebistako ez? magia. Bueno, eta ez, lau falta zizkio, Vale. orduan 6 minutu, 6 baina minutu segundu da, bat. baina zentzako Ja, segundutxo izan da. galdu inez. Matematika Ez gile zaitezela galdu, bueno. Hemen, zartagia berotzen jarri olio txorrota on bat eman, Bai. honekin urtarrile da, urte hasiera eta goine burrukan nabil. Ze Zeo. kristo, bueno, listo, hor, zartagia berotzen. Olio txorrota da goxo bat, Bai, jak barrura, eta berotzen denen botako ditu arbendola laminak, edo esaten dena malutak. Bai. Pixkat gorrituko ditu, salteatuko ditu, eta jarraian botako ditu horburuk. Laurdenetan moztuta daudela, 11 minutun egosi ditula zigorrek, eta egosketan mozteko ur hotzetik pasatu ditula. Beraz, gero jarraian, amuarren jakin da daudenen, zerbitzatzea besterik ez da izango. Apainketa zuen esku, gure aukera, amuarrain alde baten, honako molde batekin barrun horburuk sartu, perrexil pixkatekin atondu, usain belarrekin, eta lore batzukin edo. Ados? Oin, hau, Ba. horburuan eta Nafarrerara, gure etxean urte batzutan Gabonetan klasiko handi bat izan ziren, horburuak eta kardua Nafarrerara. Eta iten da hori, egosi horburuak, gero kardua egosi, eta eroiten nuena oliba olio txorrota on bat, urdai azpikua arbendolakor salteatu pixkat, gero bota bertara horburuak eta kardua, bi buelta, igin pixkat gainetik, eta ero botaten nion salteatu pixkat, eta ero salda pixkat. Utzi, eta arrautza egosita, eta hori izan klasiko handi bat, eta hori ikasi nuen Lope de Aro hotelean, eta bai, bost izarretako hotela eta hori, baina Gabonetan olako plater sotil bat, betikoa, bueno, jendeak irentzi egiten zuen, eta benetan goxua beratzen dela. Bai. Eta gaina, bueno, bakizu, olako kardu landare batetik, daukazua kardua, 3 astetako. Horre ematen du pila bat. Hasi beharko dugu hemen kardua prestatzen, Bai, ez? Sasoik kardua gorena daukana da, eta, ba... Bai, hasi, garbitu eta ez da izan, baina gero lapiko azkarrean egin esan azkarre gozten da, bestela denbora behar du, karduak denbora behar du. Baina lapiko azkarrean, azkarre egiten dan zerbait da, eta benetan goxua geratzen dana. Bueno, ba, listo. Habe, Hemen, salteatu. hau, gorritzen jarrita. Ba, lehen, bukatzea eta zehaz egon gaenatak, bitu, neekin pisukide bat eukin nuen, arek, bako egiten zuen dena bukatu gabe, utzi. Ah, zutxarra Errengo, dena. zaizo, komunean, azkenengo, jote ziren komunean, holako papel zati txiko batan, ez da izu, ikusten du, bukatu emar da, berriaz jartzearen txaz, han, piskatu utzita, ero platerean beti, 2 txitxirio, ero ez da izan, noten zian ernegu bat, eta jantzazu hori, beti platerean zerbait utzi behar, makarroi bat. Eta alaxe jarraitzeu edo hori adibidez... Ez dakiten nahi zegoen berakin, bakizu, ja, pala eta txurra hartu nuen, da ordundik ez dut ikusi gehiago. Baina, bueno, ez dakit nola ebiliko da. Idei, aspaldi ez dut ikusi, baina hori izan zen, 20 urte, ero gehiago, baina... Ni bertan da gauza bat, jauia, ez da, txampua ero hartuta, ipurditxo bat dan. Bueno. Itzazu dana. Bitu, hortik tiraka. Txampua ipurditxo hori ustea txarra izangoa baino, berri erosita hori astea bestea bukatu baino lehen oire ez. Txampu egin behar da gitxi da benean urakin bete eta ras da burura. Dan ondo aprobetxatu behar da. Hori Atera dantzan mesedez, daukazu, bai. Hemen, horburu, barrura. Oliba olio txorrota da txiki bat gehiago gainetik. Espero dut, oliba txorrota da honekin pixkat esan dut, desente bota diot, bada, ba, horre, oan birala inden onako sukaldari hau ogitartekoari gainetik botatzen diola, olioa. Bai, hor da oso birala inda. Ba, hartu eta, bueno, nik erabiltzen duana ondako da, ogitarteko, oliba olio zeindako ogitarteko on bat, eta azten dut, olio pixkatekin bustiko dugu ogia, gero hemen irugiarra ero jartzen dio, mikroin labean, are botatzeo bere olio guztia. Bueno, ba, beste, hemen olio pixka botako diogu,
jarriko dio gainean omen, eta nahi izan ezkero, oraindik olioa gainetik botako dio. Bueno, Hor, bai. ona dira, gero jendeak bideo horri bota izkian erantzuna. Jendea erne dao, eta batek adibidez erantzuten dio, aizu, X isa txefa. Hainbeste hektare olibondo ditut, balioko luke honako Bokata ogitarteko egiteko? Bai. Hau, esan dezake, nola da? Beste bat itxoin. Ordutik oso ondo lubrikatuta nago. Ogitarteko hori probatu nuen da, oso ondo lubrikatuta nago ordutik. Itxoin, Titaniceko onako ze hauek lubrikatzeko edo, olioztatzeko balioko luke? Bueno, olakoak milaka da, nahi baduzu esartu sarean, eta, parpixkatin, baina ez da. Jendeak imaginazioa, eta, honean dana, Hoi dago. txondiorako, daia. Hore, egia esan, aionai, nuntzan, guazeman, Bai. daiola. Ogitarteko hori jati izango zen, daiola, baina hoxe, koipia hemendik ras, eta gero hori janda gero, lasai. Hemen batek galdetu dio, lantaldeko batek. Hori, orburuen ura hori gero erabili alda. Bai, Silvana Uegunek erakutsi zigun oso depuratzaia dela. Hau eran, eta egun hauetan lepo jarri gara on roskoia holan bokaioan jandu unoitako da. Hartu eta egun batzuk orburuan ura eran, eta honek garbitzen zaio, Kategorin. totalmente depuratibo. Ona. Bueno, hemen poliki. Amuarrainak puskatu gabe, bai, mesedez. Venga, badoa barrura. Jak. Hortxen. Usaia, ez dakizu dezuek, egun ematen iritsiko da, telebista usai duna, baina bien bitartean, gu gozatuko du niri. Hortxen. Hori da, bera, hemen txainarriko diogu gure orburu ilargi betea. Ilargi betea, Bueno. ostra, bai, horrena, norraiteko da, jo. Honi bertsoa jarri behar zaio, ilargi betea, tak. Beti horra, azkena eta, beti horten, 2022an bertsolaritza txapelketa handia daukago, espero dugu izatea, eta horten gaina Iruñan ingo da lehen aldiz, eta hor bertsolariak ere, betu, normalen bukaera eta segon gara hitz egiten, bakizu bertsoa egiten bukaeratik hasten dila. Bukaera pentsatzen dute, eta ero, lotzen juten die, ni hemendik nire miresmen guztia bertsolari. Baina hori monologotan eta edozein olako sormeneko beste Bukaera arlotan ere bai, bai lehenengo edo reportai bat idatzi behar dezunen, edo olako egunkarirako, edo aldizkari baterako Ja bukaera jakinda? lehenengo Ni josten juten bukaera, naiz, ni eta hasten gero naiz bueltatzen idazten, zea, bai. eta eramaten naute Hoxe, adarretatik hasten naiz hoxe. idazten, hortik juten naiz, eta gero auskalo ezin bukatu. Zemat esan ziaten 700 hitz, 1500. A ber, nondik entzen dudan nik egin hemen. Eta? Dana bialtzen dut, esan, Bai, aiako bueno. gauz. Eta moldatzen Zuek dute. baetu hau. Sartu iten dute. Hoi da, Oin arte, helen, egite gehiago esan aspaldi, alperkeri nago, baina egiten nuen aldizkari batekin kolaborazio bai? bat, Txiloe bidai bakoitza, gero olako korrikako aldizkari bati, eta normalien 3 lau horri ero sartzen zituzten, ze argazkikin eta hori, nire artikulua 4 horri ero 5 askotan, eta zigor, zu filtroik ez daukazu, eta gutxi bota dut, ez du bota nahi nuen guztia. Ni nahi nunen. Olako bat, hori hoi hartzunen, eroste esaten. Hoxe, hemen. Ilargi bete. Bai, ea nola gelitzen. Orburu eta... Intentzioa, bada, jak. Ai, ona. Perrexil pixkat. Ikusi urdai azpiko, jak, hor txateatzea. Hemen saltza pixka bota diosu, niri hobiak ingero guztiteko. A ber, ba. Usten diazu. Bale, ba. Zaina, atalau da goxoena, netzako izaten dana muturra o morro, hemengo arraietan da izaten da, hemen gainekalde hau, hori da, kojoti azkenean, ez? Askotan, arrandegitan da, non eskatzen duzun, hartu eta, burua behar duzu, ez? Eta, tak, kokotia aurkendu iten diete. Mustu dana eman da, aragia bintzat hor dago gozuena da. Ba, listo, gero zuen apaindu nahi duzuen bezala. Eta olio pixkat, nola ez? Naparron zer daukeu, urdai azpikona, amuarrainak ere, hango errekatako bikaine die orburuk, eta bar, eta beste olioa. 3 hektarea olibondorekin errezeta goiteri bai? Ba, hortxe. Jak. Listo.
Amuarraina Nafar Berrierara. Astebururako plana. Una. Nik hemen gure ikuslek pentsatuko duenik ezibide edo edukazioik ez dauketela baino. Aurreko eseita da, Jaione. Egia da. Aurreko eseita da. Betxu zondo nor eseita guri grabatzen. Bueno, urteko lehen ostiraleko errezeta, badoa. A ber, asteburako. Ze xamurre. Bueno, gu baino lehenago, lantaldeko batean probatu du eta badakigu gozoa dola. Hori, ez? Lantaldeko, gu baino lehenago probatzeana, hori... Dastatzaile ofizielak, antzina honako gortetan eta izaten zien bada ez badarako. Ez da txarra, izan oitako bat, ondoan. Zer moduzkoa, Loli? Oso goxua. Bai? Erra, benetan, saltza, bikaina, Xamurra. Orburu. Goxua. A ver? Orburu. Ba, Againe. honelako errezetak ematen dizkigu Nafarroak. Bai? Amuarraina Nafar Berrierara. Ona, Mariako Plana. Benetan, zorionak, Eskerrik asko. Aste bukara ningo dugu errezeta. Ea bai. Gaina amuarraia, edo zintokitan horbitzen duzu, eta perke. Jani magala, amuarraia. Hoi da. Ze goxua, bai. Eta bestela eskatu. Hori da. Eta karriko dizuete. Bai. Eta bestela bakizue, astelenean txorien etorri. Baina lehengo aste bukara gozatu, aldo zuen neurrin, eta gero, prestatuko zerbait jazten, ez? Okurrituko zait zerbait, emango jo buelta bat. Ederki, eskerrik asko Loli, gurekin izateagatik. Eskerrik asko zuei. Mila zuei ere bai, gurekin izateagatik eta badakizue. Astelenean zita dugula, beraz? Ondo izan. Muxu erraldo bai.